Aurten Kuikui proiektua aurkeztera gatoz. Lehenik eta behin hemen dugu Kuikui Ipui diska. Miren Amurizak idatzia da eta Irrimarrak ilustratua. Horrekin batera, hainbat abestiren bilduma ere badator, ipuin magikoa da, eta musika ere badauka, nola ez, Xabier Zabalak lagunduta osatu dugun bilduma bat, eta proiektu honetan, hau euskarri fisikua da, ez? Proiektu honetan ari gara herrien hizkuntzez, txorien kantuez, eta jartzen gaitu pixka bat ispiluaren aurrian. Ze harreman daukagu guk gure hizkuntzarekin, gure kulturarekin, ez? Eta euskararekin, naturarekin, bioaniztasunarekin. Kontua da munduaren aurrean bai amalurrarekin, bai kulturarekin eta bai inguratzen gaituzten beste hizkuntza eta kulturekin ze harreman dugun hausnartzera gatoz. Ipuia Irrimarreko lagunek animatu egin dute, bideoklip bat ere bai musikatuta daukagu eta bideoklipa osatu dute. Eta esatea diskan 12 kanta daudela, horietatik bat berria dela, Ipuia bea kanta bihurtu dugu, gure Xabi Zabalak kanta bihurtu du. Beste 4 kanta moldatu ditugu eta gainontzekoak gure bilduma bat egin dugu aurreko disketatik, ez? Bai. Ikuskizuna martxan dugu. Hori da. Martxan jarriko dugu aurten abenduarek 3an, Euskararen egunean. Bai, destinoak ala nahi izan du, hainbat gora bera medio, eta ilusioz beteta gatoz, kuikui esanaz munduari. Kuikui ez dugu guk asmatu, kuikui Miren Amurizak asmatu du, eta jakindu hasieratik proiektu hau abiatu genuenetik hizkuntzaren trataera inklusibo bat nola planteatu, ez? Eta pertsonatik abiatuta jarri gaitu txoriaren begiradan, ez? Nola hegazti bakoitzak bere kantakera daukan, bere txorrotxioa, eta naiz eta batzutan txori edo hegazti handiagoek ozenago eta zakarrago egin haien txorrotxioa, txikiok ere badugula zer esana eta zer emana munduaren aniztasun horri, ez?